Mila esker, arratsaldeon, mila esker gonbidapena hau emateagatik onera etortzeko olako gaietaz hitz egiteko. Esaten dute aldapan nekerik ez dagoela, eta benetan olako lanetan nekeak daudela, baina neke horiek erraz edo errezago gainditzen ditugu, aukera daukagunean, ikertzen duguna eta jakiten duguna zabaltzen eta batez ere hori gogoko gaiak direlako. Eta, montatu duguna edo prestatu duguna da irun artean egitean olako asalpena eta 20 minutu bakoitzak eukiko ditugu aritzeko. Eta hain zuzen ere ni 2 hilabetetan gertatutakoa 20 minututan labur bildu behar dut irude batzuen bitartez eta aukera emanen diot horrela Iñaki Goioganari eta gero Lourdes Errasteri jarraipena egiteko. Hemendikan gertu dagoen plaza batetan, Eibarko Unzaga plazan, jaio zen errepublika zera 1931ko apirilak 14an. 5 urte beranduago beste plaza batetan, Euskal Herriko beste plaza batetan, Iruñan, hasi zen errepublikaren hilzoria. Hilzori horrek iraunzun gutxi gora bera 3 urte, hain zuzen ere 1939ko apirilak batean, orduan bidalizun Frankok bere mezu famatua esanez, cautivo y desarmado el ejército rojo, la guerra ha terminado. Hortaz, hitz egin genezaken esanez, beti bezala, gezurretan ari zen, zeren militarki egia zen, gerra amaitu zela, baina bere ondorio militar eta errepresiboak eta diktadura bera beste 4 hamarkadetan zera egon zen. Baina, guk jorratu behar duguna da hori, zer gertatu zen Euskal Herrian, eta ekarri behar dugu gaia, onera, Elgoibar aldera, gerrako lehenbiziko hilabetetan. Eta esan dudan bezala, hor ikusten dugu irude hoien bitartez, hemen Euskal Herrian berten ere bai, jarrera oso ezberdinak izan zirela errepublikarekiko edo Estatu Espainiarrak izan zuen lehenbiziko demokraziarekiko. Batzuk aldarrikatu eta gauzatu zuten errepublika, bai, oso. Eta beste batzuk, aspaldidanik hasi ziren 31an bertan, konspirazioa edo matxinada prestatzen erregimen errepublikano edo demokratiko horren kontra. Konspirazio horretan, bat egin zuten, lehen ikusi ditugun gazte horiek, karlistak eta bar, eta batez ere hainbat militar. Ez militar guztiek, zen izan ziren beste militar batzuk, hain zuzen ere, errepublikarekiko leialak izan zirenak. Baina militar ugari, eta batez ere buruzagi militar ugari, sartuta zeuden aspaldidanik errepublikaren aurkako konspirazio batean. Nabarmena izan zen, hemen Euskal Herrian esatako Emilio Molaren jokaera, Emilio Mola ekarri zuten, edo eraman zuten Iruñara, zera 1936ko martxoagaren hasieran, eta aukera ederra izan zuen bat egiteko hain zuzen ere karlistak eta beste konspiratzaile askorekin. Mola zen konspirazio horren buruzagi nabarmenetako bat, el director izengoitiz ezagutzen zena, Sanjurjorekin, Frankorekin eta bar. Eta arrakasta izan zuten hain zuzen ere Euskal Herriko 2 lurraldetan. Nafarroan eta Araban. Lehenbiziko unetik nolait esateko, Uztailak 19tik kontrolpean zeukaten Nafarroa bere osotasunean eta Araba jaia bere osotasunean. Zera, gaiendu ziren militarren artean konspiratzaileak eta armada beraiekin zeukaten, baita ere Guardia Zibila. Lehenbiziko hildako Euskal Herrian izan zen, hain zuzen ere, Guardia Zibilen komandante bat, Rodríguez Medel, arratsalde horretan, 18ko arratsaldean, bere menpekoek, Guardia Zibiek fusilatu zutelako Iruñan bertan, hil zutelako Iruñan bertan. Eta, hoiekin, aspaldidani konspirazioa prestatzen ari ziren karlistak. Hor dugu Junta de Guerra karlista deitutakoa, Nafarroan urte horietan jaun eta jabe izan zen besten bizitzetaz arduratzeko, batez ere erailtzeko. Eta hor dauden personai importante batzuk, eskumatarren karlisten artean, Baleztena, Victor Eusa, Victor Morte, Jose Uriz, tabar, Junta karlista deitutakoak. Hoiekin Elizako sektore askok, Nafarroan Elizaren gehiengo batek bat egin zuen altxamenduarekin. Hain zuzen ere,
Errepublikako urtetan buru belarri ibili zirelako miliziak edo olako talde paramilitarrak prestatzen, karlistenak, testigantzan nahiko ugari ditugu kontu horietan, eta gero batez ere, Elizak dakizuenez, baimendu eta kruzada bezala deitu zulako eta nolaitezateko legitimazio importante bat eman ziolako altxalde horri. Nafarroatikan esatako daukagu olako testigantza euskera hutzez, orduko jelkide edo nazionalista batek idatzitakoa, orduan kuaderno xume batzutan, eta gero, oain dela gutxi nolait esateko, 84an, bere biloba batek argitaratu zuna. Horrela zioen Fermin Irigaray Larreko idazleak, irigaitarren leinukoa, bale? Iruñeko eta Arrietako apesgo guztia edo gehiena guduaren alde eman zen. Diputazionea, hirietxea eta agintearen etxeak gudulari leku bihurturik gudu lanetan hasi ziren. Gudulari berriei irakasten, zuzentzen eta bideratzen. Gudulari mota guztiek bat egiten zuten eta berehala nagusiturik hasi ziren Herrietako bideak hartuz. Nafarroa guztiaz jabetzen. Azken karlista guduetan, 19. mendeko 1872tik 1876 bitartean gerra horretaz ari da, gertatu zena, oain ere berdin, apez, fraile, zerora eta eliz gizon gehienak, garanurik ez da gelditu nik uste guduaren alde eman gabe. Eta komunikabideak, aipatu beharko dugu, gaur egun arte, Nafarroan daukagun komunikabide importantena eta politikoki egundoko eragina daukana, orduan, naiz eta bere mantxetan kriston aurpegiarekin independiente bezala agertu, orduzue, ustaiak 19an kaleratutako bando de guerra, molarena, eta hor duzue, ja, gerraren deialdia. Ez bakarri komunikabide bezala, baizik eta bere zuzendaria, Emilio, nola zen, García Garcilaso, Emilio ez, García Garcilaso, berdin da, gero esango diazu, García, abizenez, eta izengoitiz Garcilaso. Bera diputatua zen, eskumatarren aldetikan, eta bera ibili zen urte guztio jaten kontaktua egiten Sanjurjo, Mola eta altxaldi horretan parte hartu zuten militarren guztien artean. Hor duzue, nola da, Larrekoren liburua izendatu zuten oso izenburu egokien. Gerla urte, gezur urte. Hor duzue, hor demizko gezurra. Muerte del comandante de la Guardia Civil. Ez duzu irakurriko, baina jaia buruz dakit. Eta esaten zuen hor, ayer tarde, como consecuencia de un desgraciado accidente, ha muerto el comandante de la Guardia Civil. Hor, ez una aipatzen, bere menpekoek fusilatu egin zutela, hain zuzen ere, komandante hori errepublikaren alde zegoelako. Buru belarri daukagu, gerra zieran, gerran bertan eta gorren ondoren egunkari hori Diario Navarra, bale? Nafarroan gehien, guain dela gutxi arte, gutxienez, guain arte irakurtzen den egunkaria. Eta ustaiak 19an bertan, hasi ziren erasoka, edo hasi ziren erasoak alderdi republikano, alderdi nazionalista, alderdi guztien kontrako erasoak. Hor duzue, Gazteluen Parantzan esatako, Izquierda Republikanaren egoitza nola jabetu ziren orduko gazte falangista batzuk. Eta orduan hasten dire ere bai, hain zuzen ere, Nafarroan atzera guardian suertatu ziren milaka eta milaka hildako. Eta hau ez da exagerazio bat, eta hemen dugu Lourdes Errasti, hortaz nahi baduzue, luze eta sakon aritzeko. Bagenekien, edo bazekiten Nafarroan aspaldidanik hori gertatu zela. Zeren jende askok zitun familiarrak hola hildakoak. Baina, 1980ko hamarkadan egindako ikerketa, Jimeno Jurio kasitako ikerketa eta gero beste kolektibo batzuk egindako ikerketei esker, gaur egun dakigu izenez eta bizenez 3.000 lagun hil zituztela. Hasieratik Nafarroa osoa bere osotasunean kontrolpean zeukaten falangista, karlista eta militar horiek. Esatako, horiek dire, hor azaltzen dena, arantzadikoek oain dela 6-7 urte, bardetan, deslurperatutako hildako batzuk. Horrela, 3.000 lagun, atzera guardia eta gerra fisiko esen toki batean, Nafarroa bezalakoa. Hau oso interesgarria da,
bertan bera edo goitik bera aldatzeko Nafarroari buruz orain dela gutxi nagusitu den iritzi edo ideia nagusia. Nafarroa bere osotasunean bat egin zula karlistekin detabar. Egia da, bolondrez asko suertatu zirela, baina egia da ere bai 3.000 lagun, 3.000 militante edo sale eta bar hil zituztela hor herrietan baita Iruñan bertan ere. Iruñan bertan, hor dugu beste testigantza, berriro bueltatuko gara Irigaraik egindako liburura, Iruñeko zentroan, gaur egun hor dago parke bat deitzen duguna Ciudadela eta horrela, hor La Puerta del Socorro, ze ironia, Puerta del Socorro deitzen zen tokian, hor bertan hil zituzten jaia 300 persona unez berdinetan. Espektakuloa bihurtuta. Izan ziren beste leku batzuk nahiko famatuak Nafarroako historian, eta hori dela eta gertatu zena da gaur aipatzen duguna. Eta hor duzue berriro Fermin Irigarairen testigantza. Eta liburu horretan azaltzen dena. Gorri nabarmenduenak, bilduak eta hilak, bertze batzu aldiz igesari emanak, baituetarik egunero eta asko lekuetan saldoka hil zituzten. Noiz nahi entzun genuen ez dakigu egia zenik, unen bertze hil zituzten atzo eta gaur goizean hainbeste. Herrietako berrien arabera, berdin aritu ziren herriberaldeko herri gehienetan. Halako herrian 110 hilak dituzte, holakoan 120. Unela zioten, baino egiarrateko ez dakigu zenbat diren hil dituztenak. Hemengo egunkariek hil hoien berririk ez dute eman, eta horgatik ez dakigu zuzenki zenbat mila diren. Zenbait egunez, goizean goizik, ikusten nituen, gazte zenbait zalui heldu zirela arrezitarteko zenbait lekutara, nun hiltzen baitzituzten kartzeletan zituztenetarik. Egun hitzak guztientzat, berezeki etxeko norbait giltzaperaturik zutenentzat. Ez baitzen erraz jakitea nor bizi zen eta norez. Zenbaitzuek zioten Iruña ingureko herri ondoetan, bide zabal bazterretan, non nahi eta noiz nahi hilak ikusten zituztela. Noizbait jakinen da hil direnak nur izan du diren eta zenbat. Vale. Araban, antzeko parezido, era apalago batean, baina Araban ere, karlistek bat egin zuten altxaldi militarrakin, hor duzue Jose Maria Oriol, karlisten buru, bat egin zuen, nola zen, Camilo Alonso Vega militar famatuarekin, eta Araban ere nolabait esateko errepikatu zen Nafarroako eredua. Bolondrez, karlistak, falangista gutxiago, eta armada Araban nagusi. Eta berehala, eta ja bagoaz hurbiltzera gure gaira, edo puntura, nolabait esateko, berehala Gipuzko aldera, edo Bizkai aldera, ez bakarrik Madrilera, noski, pentsatzen zuten, hasieratikan jun behar zutela Madrilera, eta pentsatzen zuten 15 egunetan hori amaituta izango zela. Baina, ez zuten pentsatzen, militarrek Donostiazetako errepublikanon alde egituko zela, Gareian edo Bilbo ere bai, eta orduan, Madrilera juteaz gain, etorri behar zuten, naita nahiez, Gipuzko aldera eta Bizkai aldera. Eta hor duzue, Nafarroa eta Gipuzkoaren arteko muga, endarlatza, horko zubia, zera lehertarazita, Irungo eskertiagrek lehertarazita, eta hor, justu, gerrazi eta hortikan 3 egunetara ja, frontelerroa jarri zen. Zera, Donostian zen gertatu zen, edo Gipuzkoan zen gertatu zen, hor bat zeuden, hainbat militar, erabat implikaturik, erabat sarturik zeudenak, konspirazioan. Baina ez ziren gauza lehenbiziko unean ateratzeko eta atera ziren 2 edo 3 egun beranduago ustailak 21ean Loiolako karteletatik hurbildu ziren Donostira, hartu zituzten hainbat leku, Hotel Maria Cristina, udaletxea aurrean zegoen egoitza eta bar, baina hor aurkitu zuten ja jendea ala moduz, antolatuta aurre egiteko. Eta Urbieta kalean, Amar aldean dauden kaleak eta bar, ja, ordurako barrikadak eginak zeuden, eta hainbat eskerti aurre egin zioten. Aldi berean, edo egun horietan, Donostian esatako, izan zen lehenbiziko agerraldi publikoa EAJ-ko 2 buruzagien aldetikan, hain zuzen ere, hor duzuen, Manuel Irujo
eta Joseri Maria Lasarte, hoie jun ziren ustaiak 18an bertan goizean gobernadore zibilaren gana, Espainiako gobernadore zibil asko, errepublikano eta eskertiarra izan da, ez ziren egon a la altura de las circunstancias deitzen den bezala, ez ekiten zer egin, armak eman jendeari, gelditu neutralitate batean, eta bar, hoietako bat zen, esatako Gipuzkoako gobernadore zibila, Jesus Artola Goikoetxea, Nafarra, baina Gipuzkoan zegoen gobernadore zibila. Hoie jun ziren, goiz horretan esateko, gu EAJaren aldetikan, errepublikaren alde, demokrazian alde. Arratsaldean izan ziren bere eztabaida bar, baina esaten dut, Donostian aukera izan zuten olako planteamenduak egiteko alderdi politikoak eta batez ere alde, aurre egiteko, militarrei. Eta hor dituzue, inozo samarra da hor izaten dutena, baina nahiko esan guratzua. Soldados, no tirar, somos la república. UHP, 34ko Unidos Hermanos Proletarios, eta ala moduzko kamion blindatu bat prestatuta hor Donostialdean. Inozo samarrak. Montatu zuten edo eratu zuten hor alderdi eskertiarren artean Junta de Defensa del Frente Popular, hain zuzen ere, gobernadore zibila ez zegoen a la altura de las circunstancias deitzen dena, eta beraiek antolatu zuten, eta batez ere, lortu zuten, 10 egun beranduago, ustaiak 18an, azkenean, Loiolako kuarteletan zeuden militarrek amore egitea, amore ematea, parkatu. Eta, ordurako ja, reketeak eta armadako matxinoak sartuta zeuden Gipuzkoan, Beasain aldean, Leitzatikan ere bai, saiatzen ari ziren Lizarzatik Tolos aldera eta bar, baina ala moduz antolatu zuten Donostian hori Junta Defensa del Frente Popular aurre egiteko matxina da horri. Hasieratikan ikusten zen, noren alde zegoen indar erlazio militarra, esateako. Behin eta berriro, hurbiltzen ziren Donostira, barku frankistak, Zerbera eta bar, bombardeatzeko Donostia. Gero, Irungo erasoaldea suertatu zenean, hegazkin italiarrak azaldu ziren. Orduan ere bai, suertatu zen, lehenbiziko aldiz, abuztuan izateako, garbi gelditu zen, nazioarte mailan errepublikak izango zun boikota edo defentsa eza. Eratu zuten Britania handiak eraginda Komite de no intervención delakoa. Komite de no intervención delako horri esker edo delako horren bitarte zer gertatu zen. Frantziak esatako eta Frantzian orduan agintan zegoen Frente Popularra ditzen duguna, ez zen gauza izan esatako errepublikari armak ekartzeko edo eramateko neutralitatearen alde jokatu behar izan zulako. Britaniarren aginduz. Eta hori erabakiorra izan zen esatako hori abuztuan eta iraian hain zuzen ere arma gutxi zituztelako eta batez ere Frantziatikan ez zituztelako armak ekarri. Baina frankistak ja Kantauri itsasoan ez nagusi, baina baita ere lasaitasuna handiz hurbiltzen ziren bere barko famatuekin bombardeatzera Donostira eta bar. Egunkariak desagertu ziren Donostian eta ateratzen zuten orduan, 2 hilabete horietan edo hilabete terdi horretan, egunkari amankomun bat Frente Popularra edo Frente Popular deitzen duna. Eta hor duzue, baikortasuna handiz, se ha hundido en el mar el almirante Cervera, ezen orduan ondoratuta bar. Eta, bueno, hori da adibide bat oso interesgarria ikusteko nola oso zaila da jarraitzea egunkarien bitartez. Frente Popularran sekulan ez du joak egingo, edo ez da jakiten ze aurrerapenak egiten zituzten frankistek, hain zuzen ere, izkutatzen zutelako. Baina, bai, etortzen denean olako titular bat esanez, se pelea en las alturas de Hernani, suposatzen dugu, ja, hori, gertu daude Donostitik. Baina hor duzue, adibide bat, Frente Popularra egunkaria. Eta frankistet aurrera egin zuten, azkar oso, alai zuzen ere, Goierre aldetikan, Urtotik, Tolos aldetikan, hor dituzue datak nola ja eskuratu zituzten hainbat hiri, eta azkenean, abuztuaren bukaeran, ja erasoaldi nagusia, gatazka importantenak,
Bidasoa aldean eman ziren. Hor, zentratu zuten frankistek bere, erasoaldia, orduan, lehen esan dudan bezala, ez bakarrik legionarioak, militarrak, karlistak, baizik eta ja, egazkina, izateko, lehenbiziko egazkin italiarrak eta horrela, frankisten alde aritu ziren. Espektakuloa bihurtu zen beste aldeko jendearen zat, Behobiatik eta Biriatutik ikusten zuten nola, eta juten bazaete horra Biriatu aldera, ikusten da hori Bidasoak egiten du arantxo hori, eta nola borrakatzen zuten, nola defenditzen zuten hori, baina hor ere bai ikusi zen zenolako indar erlazioa zegoen milizia edo armaren aldetikan. Eta batez ere, lehen aipatu duena, hor erabaki horra da, hain zuzen ere nazioarte mailan errepublikak galduzun aukera, armak, goberno legitimo bezala, kanpoan erosteko eta ekartzeko. Komite internacional hori parte de, nola da, de no intervención famatu horri esker edo hori delata. Irun, bueno, hor ditugu orduko argazkiak, karlistak, Guardia Zibilak eta bar aurrera, Tolosan, sartu bezain laster, sepira egin zuten, ikastolako eta batzokiko liburekin eta horrela, egingo zutena, behin eta berriro, pas. Baina, Irun aldean, Bidaso aldean eman zen gatazkarik importantena, Gipuzkoari dagokionez, eta Irun dakizunez, iraiaren hasieran ja hartu zuten frankistak. Orduan ere, eman zen lehenbiziko erbesteraldi masiboa, hiri bat, Irun bezalako hiri bat, erabat ustu zen. Irun dakizunez gertu dago mugatik, eta jende asko pasatu zen ja mugaz bestaldera, eta hori izan zen lehenbiziko erbesteraldien edo erbesteratze masiboa Espainiako Gerra Zibilari dagokionez. Eta hori dituzue, Frantziako poliziak edo jendarmeak, oa indikan lasai oso, Gerra Ziberria da, hartu dituzte fusilak, baina, konparatzen baditugu argazkiok esatako 1929an eman zen Katalunia aldean erbesteraldia, hor Frantziako poliziaren jokaera ezberdina da. Hor beti, esaten da frantsesez, beti miatzen dute jendea eta bar beste jokaera bat. Horrez, Gerra Ziberria da, eta bueno, hor dizue, lasai, poliziak hori. Baina bitartean, jendeak ja ezagutzen du zer den hiri bat, erabat suntzitzea, egia esateko badakigu nortzuk erregin zuten hiri hori, ez ziren frankistak izan, kasu honetan izan ziren talde anarkista batzuk, politika de tierra quemada horri helduz sua eman ziotenak Irunera, eta hori beraiek aitortu dute behin eta berriro, oroitzen naiz, oaindikan Manuel Txapuso buruzagi anarkista bizirik zegoenean, berak esaten zuen, gure politika zen, no dejar nada a los que vienen, eta hori delata erregin zuten. Baina esan nahi dut, jendearen aldetikan da, hiritik ateratzea eta jutea erbestera eta jakitea agian dana egin dutena. Urrengo astean, ja arrastasun haundiak zituztelako, frankistak genitun Donostian, iraiak 13an, garlistak, militarrak eta bar, eta hor dugu Emilio Mola, bere laguntzailekin, hor diputazio aldean Donostian. Iruñan gertatutakoa errepikatu zen Donostian, hor duzu esateako Garibai kalean, Izquierda Republikanaren egoitzan, hori da, orduko egunkari kaskar batetik ateratako argazkia, edo ateratako argazki kaskar bat, baina hor ikusten da, Izquierda Republikanak hor zeukan egoitzatik gauzak bota eta gero auskalo nork eskuratu zuen etxe hori. Nik kontatuko dizuet pasadizo bat. Oain dela 3-4 urte, Euskal Telebistakoak esan zidaten egiteko gauza txiki bat errepublikari buruz, eta nik esanien, jun behar dugu Garibai kalera, hor segonako la izquierda republikana, garai batean Unión Republikana, eta hor egin zuten el pacto de San Sebastián, gero republika etorri zena. Eta hor geundenean, olako kamara bat, eta filmatu ez dakizer, azaldu zen, balkoian, gizon bat, esanez, que están filmando ustedes, váyanse aquí, digo, ¿este quién será? ¿Quién será? Seguro uno que esa casa de Unión Republicana bere aurrekoek eskuratu dute eta oain dauka, nola esaten da, lotza edo kontzientzia txarra esanez, yo estoy aquí, porque eso, eta berak esan zigun, gau, hasi ginen izketan ta horrela, ja, ni modu honean, bera aserratu zen, dice, sueño con hazaña me decía. Sueño con hazaña, segurazki hori, kontzientzia txarra dakelako. Esan nahi dut, eskuratu zituzten egoitzak Nafarroan gertatutakoa. Eta oso polita da, polita gakoen artean esatea, nola esatako del Burgok,
del Burgo aitak, Capitán de Requetes antes del alzamiento, bere liburuan Conspiración y Guerra Civil, kontatzen du nola, Donostira iritzi eta lehenbiziko gauza egin zutena zen, mafioso, lapur eta matxino hoien artean, lapurrek egiten duten botinaren inguruan bilera egin. Pentsatuz, berehala egongo zirela Bilbon, eta ordun nola hemen dirudienez batzuk besteak baino azkarragoak ibili ziren besten gauzak lapurtzeko eta beste egunkariak lapurtzeko, esanez, bilboratzen garenean, aquí tenemos que establecer quién es el primero que coge el botín. El primer periódico será para los carlistas, el segundo para la Fangel, eta bat, eta bar. Esan nahi dut, errepiketu egin zela, eta errepikatu egin zela ere bai Nafarroaren errepresioa. Nabardu da batekin, hemen jendeak aukera izan zuen Bizkaia aldera juteko, eta ziren gelditu Nafarroan bezala nola betizateko erabat hartuta, eta orduan esatako Gipuzkoak dauka alde horretetik erbeste datu askoz gehiago, eta ez dauka hainbeste hildako errepresioaren bitartez, aukera izan zutelako askok eta askok alde egiteko. Bueno, eta goaz askar, beraiek hain askar jun zirelako, bueno, hor urrengo egunetan, aurrera eta aurrera, eta abuztuaren, iraiaren bukaeran, edo urriaren hasieran, frontea gelditu zen hemen, leku hoietan eta dakizuenez. Autonomi estatutua Madrilgo gortetan, Madrilgo parlamentuan onartu zutenean, eta astebete beranduago, Eusko Jaurlaritza, Euskal Gobernua Gernikan eratu zenean, eta Agirre lehendakari izendatu zutenean, urriak 7 oker ez banago, frontea zegoen hor, zuen eskualde horretan, baina Eibar eta Elgetan.